Eguerdi on. Zer moduz, Bete, zer moduz etorri zaizue? Atsedenaldi hau, ez dakit, lehen ere galdera antzeko egin genizun, buru pixka zehatzeko, bazirudien azkeneko partiduan, jo, hortxe, 98.zortzigarrenean, zer moduz etorri? Bai, ondo, bueno, aurrekoan hitz egin genuen, ez, ondo etorriko zala atseden hau, bueno, indarrak hartzeko berriro energia hartzeko, eta, bueno, nik uste balio izan digula, ez, jokalaria beste energia batekin, beste gogo batzuekin etorri dira, eta, ba, hori, egia da azkenengo partida hortan, ba, hori, puntua hor geneukala, ez, eskura, eta pena handiakin, baina, bueno, aurrekoan hitz egin bezala, are eta gogo gehiagorekin atseden hori hartu eta pila kargatzeko. Dena den, joan den azken, bueno, azken partidua, azken derbia, hasteko balio du horrelako partidu batek, egia da azkenean, burumakurtzoa zela, baina 98garren minutuan gola jasotzeak esan nahi du, aurretik zerbait ondo egin duzula. Bai, nik uste azkenengo 5 minutura arte partidu borobila egin gendula atzekaldean, ez, defentsa batez ere. Ia, bueno, baloi jabetza bere eduki zuten, baina sufritu gutxi egin genuen azkenengo bi aukerekin, ez, aukera eta golakin. Eta horre, ba, hori, min hori ematen dizu, ez, puntu hori eskura edukita, baina nik uste balio izan digula, ez? Hasteko, pixkat, jarrera hori ere beste jarrera batekin, afrontatzeko partiduak, eta, bueno, eta hortan egon gara, ez, aste hauetan, ba, bueno, aurretik egindako lan hori, lan on hori, ba, bueno, pixkat, refrendatu, eta gero, bueno, erasoan, beti bezala esaten dugun bezala, ba, gauza gehiago egiteko. Astelehenean erronka polita, egia da, 6 partidu galtzen zatozte, jende asko behera begira dago, baina gora ere berdin-berdin begiratu leike, eta Espanyol hortxe dago, pisu bat gorago. Bai, hor gaude, ez, talde batzuk, kostatzen ari zaiguna, ez, azkenengo partiduetan irabaztea, gu gera bat, Espanyol beste bat, gertu daukagu, eta, bueno, eta partidu polita da, ez, gainera gogoratzen du lehenengo itzulian, ba, bueno, partida, ba, nahiko orekatu izan zela, azkenean beraiek irabazi zuten, da, bueno, eta morro horrekin gaude, ba, bueno, ea irabazteko aukera dugun berriro etxetik kanpo, eta, bueno, eta hurbildu, ez, beraiengana hurbildu, eta atzekoa, ba, bueno, tarte gehiagorekin utzi. Suposatzen dut deseatzen egon zatela pixka bat, bolada, emaitzei dagokion bolada behintzat pixka bat apurtzeko, ez da? Bai, emaitzai eta azkenengo partiduak kenduta jokoari ere bai, ez? Erasoan azkenengo bi partidutan oso gutxi egin dugu, bueno, hortan ari gera, ez, lanean, eta, bueno, eta defentsan, ba, bueno, sendo egon. Ni beti izan dut, porteria hutsean edukitza. Guretzako porteria hutsean edukitza da ikaragarria, eta horrek eman digu, ez, eman dizkigun garaipen guztiak, eta intentzio horrekin goaz, intentzio horrekin. Lana ondo egin, atzekaldean, eta gero erasoan, ba, bueno, ea poliki-poliki ba, aukera gehiago ditugun. Bien zenbakiak begiratu ezkero, zuen ibilbideak nahiko antzekoak dira. Ematen du emaitzei dagokionez behintzat, etxetik kanpo zertxobait hobeto zabiltzatela etxean baino. Bai, nik uste azkenean, baloiaren pisu hori ematea, ba, bi taldeei kalte egiten digula, ez? Beraiek, egin dituzten gol gehienak kontraerasoan izan dira, eta gureak ere gehienak, ez? Kontraerasoan eta baloi geldian, orduan, ba, bueno, hor egongo da gakoa, ez? Baloi gutxien galtzen ditunak, partidu serioen egiten duna, linea guztiak, elkarrekin edukitzen dituna, ba, nik uste horrek eramango duela partida. Bueno, Iñaki, estamos de vuelta de un parón que entiendo que era necesario, ¿no, para vosotros. ¿Cómo ves a las jugadoras de cara a la reanudación después de este tiempo sin competición? Bien, bien, ya dijimos antes, ¿no, que el descanso nos vendría bien y creo que nos ha venido bien, para coger energía, para desestresarnos, ¿no, de todas las semanas estas que llevamos perdiendo, y ha venido bien, han venido con energía, yo creo que hemos trabajado bien estas semanas, han tenido sus días de fiesta también, entonces, bueno, yo creo que estamos ya preparadas para afrontar el partido del lunes. ¿Cuáles dirías que son un poco las claves, un poco lo que habéis estado trabajando de cara a revertir esa dinámica de malos resultados el lunes? Bueno, sobre todo ser, más agresivas, más eficaces en ataque, porque los dos últimos partidos nos ha costado muchísimo llegar al área rival, y ahí ser más profundas, más agresivas. Y luego defensivamente, tenemos que estar 90 minutos muy, muy, muy concentradas. En el último partido, dos despistes, una ocasión y gol en los últimos 5 minutos. Todo lo demás estuvimos muy bien. Entonces, recuperar eso, estar 90 minutos concentradas defensivamente, haciéndonos muchas ayudas y luego todo lo que tengamos arriba, aprovecharlo. El Español es un equipo que a nivel de números muy, muy similar a vosotras, que también viene de una dinámica en la que le cuesta un poco encontrar esa regularidad o puntuar. No sé qué tipo de partido podemos esperar allí. Sí, un partido en donde el que cometa menos errores yo creo que se llevará los puntos, en el sentido de que ellas y nosotros yo creo que Somos mejores contragolpeando que teniendo balón, entonces bueno, ahí el que menos pérdidas tenga, el que más seguro esté y el que defensivamente más fuerte esté en el área, yo creo que será la que se lleve los 3 puntos. Y a nivel de bajas, quería preguntarte a ver cómo ves el grupo. No, están todas bien, menos Ali sancionada, todas las demás están disponibles.